6,6 da euskeraz entzun ditugun elkarrizketen kopurua, gaztelaniaz ehuneko 13,2 eta beste hizkuntzetan 2,2. Zonaldetan, gehien hitz egiten da Amerika kostan eta Kantegin, oso datu antzekoetan dira. 31 bueltan. Zimizakan 25-an, Aldezarra Uztalean eta Portuareneko 20 inguruan. Emakumezkoen eta gizonezkoen artean ezago aldaketa handiak dira, euskararen egoeran, galderik esan dute. Eta adinaren araberako banaketan, aurrek 41,6 euskeraz, gazteek 11,9 eta helduek eta adinekoek berdintsu 9,8. Eta beraren araberako emaitzak garbi ikusten da horra bakarri daudenean 26an hitz egiten dute, nagusia bakarri daudenean 13,5 eta talde mistoetan iaia dira heltzen dauko, talde misto horietan denek egiten dute gora, gehiago egiten dute. Aurrak hitz egiten dutenean 38an eta nagusia hitz egiten dutenean 40an.